Vale, eskerrik asko. Nor? Publikoagaz izan da gaurko plenoa? Iñaki, igual. Barkatu, itxanongo dugu aputxu bat, ze... Bale, Amaia bi... Bale. Bi ordenadoregaz. Bale, oso. Bale, dana ondo badago, eskerrik asko, Mikel. Bai, egunon, eske Alberton ordenadorean ez da entzuten eta aldatu indu, bale? Bale, fenomeno. Badana dago prest eta ja grabazioa martxan dau. Hasiko gara. Gatikako udaleko ekaineko ohiko osoko bilkurari hasiera emango dotzegu. Eguneko aztergaien artean dekogu lehenengoko puntu modure, arteko akta onartzea hala badagokio. Badau zeu zer komentateko honen inguruen? Ontzat. Hartzen dugu. Bigarren puntua, alkatetza dekretuak. Honen ganean, ekaineko informazio batzordean emon gendun informazioa, ez dakit zeu zer argitu barik edo lotu bazan, edo galderaren bat eiteko. Orduen, aurrera ingo dugu. Gai zerrendako hirugarren puntua, 2020ko ekitaldi ekonomikoko Gatikako udaleko kontu orokorraren onarpena hala badagokio. Honen inguruan bebai, ekaineko informazio batzordean berba egin gendun, ez dakitze galderarik edo lotu bazan, ustela idazkaria deko hemen zeu zer argitu alizetako. Holan espada, zuzenean diktamena bat hau eta diktamena irakurriko dugu bozkatuteko. Proposamena, 2020ko ekitaldi ekonomikoko kontu orokorra onartzea. 2021ko maiatzaren 26an, 2020ko ekitaldi ekonomikoko kontuak aztertu ziren kontu batzorde berezian. Berton, Sergio da EIBEX-eko langiletariko bat, azalpen txiki batzuk egiten ditu kontuen inguruan. Gero diktaminatzen da eta hau da emaitza. Aldeko botoak 6, Bilduk 1 eta EAJak 5. Beraz, 2020ko kontu orokorrari aldeko irizpidea ematen jako eta prozedura administratiboaren hurrengo fasei baietza ematen jako. Hau da, Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarkia argitaratea eta honen ondoren osoko bilkurara eramatea kontuen onarpenaren gain erabakia hartu desan. Plenorako erabaki proposamena hau da. Gatikeko udaleko 2020ko ekitaldi ekonomikoko kontu orokorra behin betikoz onartzea. Hauze bera da, mahai gainean jartzen duguna bere bozketarako. Bildu? Bai, batzorde berezi horretan esan genuen bezala, asko eta asko da fede aktua, egin da dugula. Are gehiago orain ikusita zenbat paper baino zenbat dokumentu helarazi zaizkigun orain, horiek berriro aztertzak ez dakatzen zurik, beraz teknikoengan konfidantza badaukagu, eta fedeza bada ere, bai eskunatzen. Bale, eskerrik asko. GTI? Gu aztenitzen gara, ni aztenitzen az. Bale, eta EAJ? Bai. Beraz, onartuta geratzen da. Idazkari, diktamenean esan bezala, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu, eta? Bai, argitaratu egin zen, eta orduan 15 eguneko lan eguneko EPA igaro da, orduan behin kontu orokorra onartuta, bidaliko dugu herri kontuen euskal epaitekira, Bitoriza da, bale? Bale, oso ondo. Bozketa izanik 7 boto alde eta abstentzio bat. Oso ondo. Urrengo puntura pasatuko gara, 4. puntua, Urondon dagoen eta Urondoko txokoa izena daukan gastronomiarako instalazioaren udal titulartasunekoa dana, erabilera eta gozamena arautzen dauen araudiaren aldaketaren hasierako onarpena hala badagokio. Honen ganean informazio batzordean berba egin gendun, danotakigun moduen Urondoko txokoa dekogu hemen herrien, Igartua auzoan, Urondon ezetuten dan lekuan, titulartasun publikoko eraikina da, eta txoko publiko bezala erabili izan dugu azken urteetan zehar, eta COVID dela eta
itxiera une hori aprobetxatuz, hausnarketa prozesu batean sartu zen udala, txokoaren erabilera edo erabiltzaileei erabilera hobetzeko, errazteko, udalaren gain baita ere ikusten genituen hutsuneak edo akatsak betetzeko aukera izan da. Hortik, dokumentu bat, proposamen bat urten zen, eta hauxe berau hilabete honetako informazio batzordean aurkeztu genduen, eta honen inguruan ere bai, diktamen bat egin da. Hauxe da. Gaia. Urondon dagoan eta Urondoko txokoa izena daukan gastronomiarako instalazioaren udal titulartasunekoa den erabilera eta gozamen arautzen dauen araudiaren aldaketaren hasierako onarpena hala badagokio. Gatikako udalaren helburua udalerriko bizilagunei jarduera gastronomikoak antolatzeko eta eurekaz gozatzeko aukerea emotea da. Abari publikoko instalazio horren erabilera eta gozamenaren bitartez. Era berean, gaurko testu ingurura moldatu beharra dago. 2012ko otsailaren 9an orduko udalbatzak onartu zuen ordenantza. Horretarako, laburbilduz aldaketa hauek proposatzen dira. 1. Kulturetxean eskaerak egitea. 2. €1 fidantza. 3. Tasak eskutan zein transferentzia bitartez ordaintzea. 4. Tasa taldeka kobratzea. Bozketara jarri izan diktamena eta aldeko botoak 6 izan ziren. 1 GTIrena eta 5 EAJarenak. Eta 2 abstentzio, Bildurenak. Beraz, diktamen aldekoa da eta diktamen berbera ekartzen dugu gaur ekaineko bilkurara bozkatu dagian. Bildu? Guk diktamena bozkatu zeneko bozka bera, horri utziko diogu, abstentzioan zuzen be, eta orduan batzordean aipatutako zerak arrazoi berberak emango ditugu. Alde batek ikusten dugu, honen aldaketa nagusia badala erantzutea irizpide ekonomiko batzuei, hori da data, tasak aldatzeko proposamena egiten da, fidantza ezartzearena, eta horretarako askotan argudiatzen dena da, zulo bat estali behar, zulo ekonomikoa, garbiketa gastuak arindu behar direla, horretan ados bagaude ere, uste dut, hanka bat edo falta zaio da, eta bada, lokala beraren konponketa, mantenua eta hobetzea. Nik uste dut, altarri pasatzen dugula, planteamendu integrala egin beharrean, bakarrik honetan aldaketak egitean. Aldaketak beharrezkoak direla onartuta, baina hankamoz iruditzen direla esan da, gu azkenituko gara. Bai. Arrazoi auki aldozue, baina, printzipioz, ordenantza honen bitartez txokoaren erabilera bera kudeatzen da eta aldatzea edo hobetzea esan proposamena azken urteetan ikusi direzan akatzak edo hutsuneak egokitutea edo zuzentzea, da gero bestaldetik, eraikinak berak badekoz behar izan batzuk eta hobekuntza batzuk eta horiek badaude beste bide batzuk horiek bideratzeko, adibidez, inbertsioen bitartez, aurrekontu bitartez, edo nagolakoa, eta seguru nago, udal honetan horrenganean egingo duzuela berba aurrengoko hilabeteetan. GTI? Bai. Bale, eta EAJ? Bai. Beraz, onartuta geratzen da. Idazkari behin onartuta, hau bai, argitaratu, eta zenbeteko epea behar izango da 2012ko ordenantzaren aldaketa, hasierako akordioa, Bizkaiko aldizkari ofizialera eta iragarkita olara eta 30 lanegunez. Epean dagoen, jende horren dagoen epean, erreklamaziorik ez balego, behin betikotzat onartuko da, behin behinekoz gaur onartu da. Oso ondo, eskerrik asko. 5. puntura pasatuko gara, zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak burutzagatik ordaindu beharreko tasen ordenantza arautzailearen aldaketa Urondoko txokotasak aldatzeko. Puntu hau aurrekoarekin lotuta dago. Urondoko txokoko erabilera arau batzuk aldatu egin dira, horien artean adibidez tasak, eta edo fidantzea, eta orduan horrek gero guteko guzan tasen ordenantzan erreflejoa edo isla dauki berdera. Beraz hori bere aldatu beharko zan aurrekoan onartu duguna eragingarri izana alizetako.
Gai hau bai, batzordean tratatu genduan eta diktamen hau egin genduan, da hauze da diktamena. Zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak burutzeagatik ordaindu beharreko tasen ordenantza arautzailea. Urondoko txokoa erabiltzeagatik ordaindu behar dan tasa. 2013ko abenduaren 31ko Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu zen gaur egun arte indarrean dagoen tasa. Orain, orduan onartu ziren tasak aldatu nahi dira. Proposatutako aldaketa hau da. Horrela audionean. Baskaria edo afaria 3 euro pertsona, egun osoa 6 euro pertsona eta honengatik aldatu nahi da. Urondoko txokoa erabiltzagatik ordaindu behar dan tasa egun osoa 5 euro pertsonagatiko. Bosketara jarri zan, aldeko botoak 6 izan ziren, bata GTIkoa da 5 EAJkoak eta abstentzioak 2 bildukoak. Diktamen aldekoa izan zan, beraz, da gaur plenoan berbera boskatzera jarriko dugu. Bildu? Lehengo arrazoiak ez ditut errepikatuko, abstentziorako, baina bai elementu berri bat. Eta ematen badu ere, txostenik dauzkaten atal ez-zuzenak edo erabat zuzenak ez direnak, bataila horretan ematen du galtzaile aterako naizela eta hemetik aurrera olako aipamen itxi egingo dut, baina gauzatxo bet. Hemen, hau esan behar du, bakatu, horrela audioenean jartzen duen horretan, baskaria edo faria 3 euro pertsona, 6 euro pertsona, Bizkaiko boletinean ez dau esaten alakorik. Bizkaiko boletinean dio 3,14 eta 6,28. Beraz, hau ja ez da ortografia kontua. Hau da, boletinean jasota dagoen kontu bat, zuzen ez jasotzea diktamenean. Orduan, abstenituko gara, baina nik uste dut ere honek, oker honek kontrako bozkarako. Arrazoia nahiko badalda. Bai, kontrastea egingo dugu, alan bada, zuk esandakoa alan bada, 3,14 da 6,18, da holan izango balitz, zuzenketa egingo genioke diktamenari. Bai? Bai, Leixuri. Usted, iragan legegintzaldian esan aldaketa bat egon zen tasa hauetan. Redondeo batzuk egin ziren. Eta baliteke, segurazki akatsa egin dut, azkenengo iragaki hori ez dut bidali. Baina egon zen akordio bat plenoan. Eta hauek, koma hauek, redondeo batzuk gora, beste batzuk bera, egin izan ziren eta onartu egin zen. Bai, 50-etik gorakoak goruntz eta bera beruntz. Igual horregatik, Alberto, kontrastea egingo dugu. Zuzena danala ezuk komentatutakoa, eta horrela balitz zuzenduko genuke eta bestela emongo jatzu azalpena eta akta horren kopi bat. Nik ez dut ezer asmatu. Gaurko bilerarako 32. orrialdean badator hori. Eta aldaze jartzen da. Bai, baina geroago, 2013 eta geroago pasan legealden izan zen. Aldaketa bat egin zantazen inguruan. Da igual hori ez da egon hor jasota, baina indarrean dago. Zeboro bildu egin genituen presioak. Aztertuko dut eta erantzuko dut, Alberto. Vale, eskerrik asko. GTI? Bai, gure aldeko. Vale, eta EAJ? Bai, alde. Vale, beraz, onartuta geratzen da. Bai, Leixuri, hau baita ere lehen esan dudan moduan, 30 egunez Bizkaiko aldizkari ofizialean, eta reklamaziorik ez balego, behin betikotzat onartuko da, behin beneko onartu dara. Vale, oso ondo, eskerrik asko. Bale, orduan, gai zerrendako 6. puntura pasatuko gara, Leixuri Arrizabalaga alkate Andrearen errenuntziaren kontu ematea osoko bilkurari, ninaz, Leixuri Arrizabalaga komenta genduan informazio batzordean, esan neutzuen, talde ezberdinetako bozeramaileei ere bai lehenengo telefonoz komenta neutzuen, EAJ udaltaldearen izenean ere bai herrian publiko egin genuen duela pare bat aste, gaurko pleno honetan alkate modura errenuntziatu egingo dodala. Itxingot berba, nahiko onkituta nahuelako, badakizu ezelako anazen, negarti utze. Baina, bakarrik esan, gauzeko lan suertau direzela akabuen,
nik uste dut erabaki ona dela Gatikarentzako, Gatikak proiektu pilo batekoz, abian, eta ondino karrene egiteko, eta horretarako bertan buru belarri egotea garrantzitsua da, sekulako lantaldea dago, etxe honetako langile guztiek dana moten deuri egunero, herri hau aurrera atarateko eta benetan eskertuten hau, egindako lan guztiagatik eta urte guzti hauetan emandako laguntzagatik, baita eskertutan nago nire udal taldeari, ekipazo batekot, inoz ezin izan dut imaginauelako ekipazo bategaz topetea talan izen da, eta suerte handikoa izen da, eta bere bai eskerrak emona idotxu edaz beste talde politiko gehi. Bueno, okidoguz gure eztabaidak, gure liskarrak, gure pikeak, baina ondo bere pasadugu, gure broma bere okidoguz, eta kauen danak ara usotarrak, danak ara gatikarrak, eta beti gure izen dugu danak, oberena gatikantzako. Mikel ondo daki. Alberto, zu akabuko atorri zintzezan, baina segiduko dugu, asko indogu lan, Euskara batzordean, jaietan da, hor jarraituko estezu aurkituten, da Amaia, bueno, gure urrestiko Amaia, betikoa. Benetan, eskerrik asko dan hori, oke uste zuen errespetuagatik. Da beste barik, den handiegaz noa, baina enoa, zemen egoten jarraituko dut. Bueno, mentzino berezi bat gure idazkariari. Gure idazkariegaz aukido den harremana ez da izan erraza. Maitasunetik gorrotora 5 segundutan pasa izen gare, egunero, baina onarte heldu gara, gatik onarte heldu da, eta mesedez. Mesedez. Zentrau zaitez, eta lagundu, herriari aurrera iten. Bai? Da beste barik, nire renuntzia prest dago, da honegaz puntu hau akabako zan, eskerrik asko dan hori, urrengora arte, eta nik jazteko abotzik osoko bilkura honetan, hasi que honintze amezagari alkate orde moduen oraingoz aginteako juko dau, urrengoko asteetan aginte osoa hartu arte, eta tranquil noa batez be badakidalako bere eskuetan geratuten dela udal batza honen agintepea, edo bueno, udal batza hau gidatzea esku honetan geratzen da, badakit oso ondo egingo dauela, indar asko emoten dotzet, kariño asko eta eskertuten dotzet bere bai, urte guzti hauetan emandako apoioa. Besterik gabe eskerrik asko da. Boskatu behar dugu, ez da idazkari edo... Ez. Bale, nik bai gura neuke idazkari, permiso maten bauztezu, Gatikako EAJ gobernu taldearen izenean berba batzuk egin gure dodaz Leixuri urten aurretik. Eskerrik asko, Leixuri Arrizabalaga Arruza, ia hamarkada bebitan egon zara udaletxe honetan, eta hori ez da edonok egiten. 2015 urtean, Alkarregaz Gatika eta Gatikarrentzako proiektu bat partekatu zendun gugez. Jakinik, politika mundua guretzat mundu barri bat zala. Pertsonen aldeko apustua egin zendun. Zure ilusioak eta gogoak kontagieta, bidai barri bati hasiera emon geuntzan. Nekane Garmendia, Aitor Arteta eta ni neu, zeugaz, batera, Alkarregaz, konfiantzan oinarritatako lantaldea. Urte horretan Gatikek izan dauen lehenengo alkate Andrearen zinegotziak bihurtu ginen. Harrotasunez, baina aldi berean, ez jakitasunaren arduragaz. Politika gintzan eskarmentu handirik edo ezer gabe, baina zuk transmitututako ilusio eta gogoz beteta. Gure herriaren alde egiteko prest erantzunkizunez. 4 urte ondoren, euren artean zure amatasuna, eta horrek bai bizitza profesionalean eta pertsonalean ekartzen dituen ondorioak lepo gainean, izan da, inoiz ez dasku falta irrifarre bat
eta aurrera egiteko indarra eta kemena zure partetik. 2019 urtean, urte horretako hauteskundeak 5. zinegotzia ekarri zigun gure ekipora, Jon Ander Bilbao. Talde osoaren izenean, emozioz betetako eskerra eman gura deutzut. Bizitzako ikasketa prozesu potente honetan, alkarregaz eskutik joan garelako. Herri politika gizarte hartu bat egin nahian. Guztue auzotar guztiei emotea eta ez erratzea ezinezkoa da. Baina zu beti erdibide bat aurkitzen saioatu zara. Ondo dakigu gure bidelagun izango zaitugula beti eta zu bezalako emakume politikari konprometituak erreferente behar ditugula politikagintzan, ere berdintasuna lortzeko, eta lidergo ez estereotipatuak aurkitzeko. Asko botako zaitugu faltan, baina bihotzez, sorterik onena, etorkizunak bidean jarriko dizkizun erronka guztietan. Ziur gauz, apaltasunez eta arduraz beteko dituzula. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Eskerrik asko Leizu. Bale, idazkari, Nik edo beste bozera maileak, baina nik zerbait izan barate bete. Bai, noak egingo da? Alberto, zuk hasi. Ez dut bihuz gabe nahi, horrekit oso momentu unkigarriak direla, eta suposatzen dut igual hau ez dela momentu holako galderak eta botatzeko, ez ditut botako holan presentatuta neuzkan moduan, baina bai, eta hemendik aurrera zer daukazue pentsatuta udal gobernuan oinarte, bi figuren beharra agertu da, berrantolaketa ekarriko duen honek. Zertzela da batzuk besterik ez dugu zehaztapen handirik nahi, baina ia hori pentsatuta daukazuen, zurik aipatu da, honek boto batzuk ekarriko dituela, normala denez. Ez dakit udal gobernutik bat ematek erantzun aldien hori zein diren asmoak emetik. Barkatu, Alberto, baina eske sano txarto entzuten datzu. Aldostezu galdera? Bueno, hasieratik berriro, ez dut bihuz gabe agertu nahi. Hain momentu unkarrietan, barbatu egin naiz. Galdera oso sinplea da. Honek aldaketak ekarriko ditu da gobernuan, eta ia horren gaineko zehaztapen handirik gabe. Holan, ideia batzuk edo aurreratu alditu zuen, edo zelan antolatuko zareten emetik aurrera. Bai. Bueno, azkenean bidea jarrai eta orain gaurko plenoan Leizuriren renuntzia mai gaineratu da. Orain prozesu hau idazkariak azalduko dauni, baino hobeto ez, zein dan prozesua. Momentu honetan ni geratzen naiz alkate gisa, uste dokumentazio guzti hau Madrilera bidali behar da, ez iker, uste dute listako EAJ-ko listeko urrengo pertsona sartu ahal izateko, eta hori administratiboki egin behar dana, igual ikerrek hobeto azaldu aldotzuenik baina printzipioz gatika eta gure proiektua, EAJ gatikaren proiektua berdina da, aurpegiak aldatzen dira, baina taldea aurrera egingo dau, eta gure egunerokotasunean eta orain arte lan egin dugun moduan, ez da pertsonen aldaketa da, baina erronkak, proiektuak eta helburuak bardin-bardinak. Beraz, alde horretatik bidea jarraitzen dau. Bai. Bale, apur bete. Gero baita ere akordiaren inguruan, aktan jaso behar denen inguruan epaimen batzuk egin behar ditut. Leizuri, idazkari naizen aldetik, zuk ondo esan dezu,
egun honak egan direz, egun txarrak baita ere, baina, bueno, naiz eta egun txarrak izan, jakin badakigu alkatearen lan ez dela erraza, eta idazkarena beste horren beste, baina aurrera jarraitu dugu eta eskerrik asko egin dugu lanagatik eta kudeaketagatik. Eta orain, idazkari naizen heinean baita ere, hau aktan jaso behar da, honek hauteskunde batzorde zentralera, junta elektoral zentralera, formalismo batzuk aktan jaso behar diez eta nik bidali behar dudan ziurtagirean formalismo batzuk jaso behar diez. Balde batetik, lehenengo aipamena egingo da, osoko bilkurak jakitun geratzen dela, edo ezagutza, edo jakitun geratzen dela bintzat, Leixuri Arrizabalaga Arruzak alkatesa eta zinegotzi moduan egin duen errenuntzaz. Gero baita ere, udalbatzat jakitun geratzen da, eta momentu honetatik, lehenengo alkate orde da Neonintxe Amezaga Bilbao, egingo dau funtzioan dagoen alkatesaren lanak, bere hurrengo plenoan alkate gai izan da, alkate izendatzen da momentu arte, eta azkenik baita ere, osoko bilkurak errenuntziaren konozimendua edo jakitun geratzen dela, eta eskatzen diola hauteskunde barruti zentralari, junta elektoral zentralari, Eusko Alderdi Jeltzaleko Partido Nazionalista Badaskoko kandidaturaren edo gaitzaren hurrengo kidearen kredentzia. Hori aktan jaso behar da, eta holan jasoko da, bale? Venga. Bueno, nik bakarrik GTI izenean, suertea izan daizula, Leixuri, suertea izan daizula datorten bide barri horretarako, eta beste barik, gero arte. Bueno, jarraituko dugu eztabaidazkari. Urrengoko puntua, urrengo gai ordenaren puntua LGTBI arrotasunaren nazioarteko egunaren idatzia da. Eta lehenengo presazko puntu modure bozkatu behar dugu, ez da, Iker? Bai, proposamena egiten dugu honintzek, gaizaren zantzeko urgentzia bozkatu, gaizaren zantzeko. Hori da, hemen bai EH Bilduk bidali zigun proposamen bat, EAJ-PNV bere bai beste bat zeukan, eta azkenean adostasun batera heldu gara, eta badakugu hori Ikerrek bidali zizuen testua deialdiarekin batera. Bozkatuko dugu orduan? Bildu? Bai. GTI? Bai. Eta EAJ-aren aldetik ere bai. Bale, testua irakurriko dut, bai. LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna. Ekainak 28. Ekainaren 28an aurten ere eskubideak eta bizikidetza aldarrikatzen ditugu, euskal gizartearen aurrean. Aniztasunetik abiatuta, 52 urte igaro dira, estonogalen, lesbiana, gay, transexual eta batez ere travestia poliziaren aldetik jasaten zituzten jasarpena eta xantaiaren aurrean errebotatu zirenetik. Data hori mugarri bihurtu zen LGTBI pertsonen borrokan. Estonegalen gertakariak geroztik ekainaren 28an LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen da. Egindako lorpenak ospatzeko eguna da. Baita eskubideen eremuan aurrerantz egiteko falta den guztia aldarrikatzeko eguna ere. Eskubide berberak dituen jende askearen gizartea izateko. Sexu desioaren orientazioagatik edo genero identitateagatik bereizkeriarik gabe.
Argi daukagu, erne ibili behar dela sexu eta genero aniztasunaren aurkako sektore eta alderdi politiko jakin batzuen diskurtso eta planteamenduen gorakadaren aurrean. Eta horrek ondorio zuzenak ditu. Alde batetik, trans kolektiboaren eskubideak onartzearen aurkako oposizio zuzena. Eta bestetik, erasoen gorakada. Duela egun gutxi, gure herri batean ikusi ahal izan dugun bezala. Horregatik, oraindik ere, beharrezkoa da LGTBI kolektiboaren eskubideen aldeko borroka ikusaraztean jarraitzea. Pandemiak agerian utzi du eskubideetan egindako aurrerapenak, kolektiboen eta ekintzaileen urteetako esfortzuari esker lortu direnak. Hauskorrak direla eta oso erraza dela horiek galtzea eta atzera egitea. Krisi une honetan, inoiz baino gehiago konprometitu behar gara. Konpromisorik gabeko adierazpen hutsak baztertuz. Zerbitzu publikoak, Eusko Jaurlaritzaren LGTBI kolektiboari informazioa eta laguntza ematekoak. Eskerrak eman nahi dizkie sexu askapenaren aldeko borrokaren alde bizitza eta aldeginak eman dituzten pertsona guztiei. Gaur egun ere antolatzen eta gizartea sentsibilizatu, kontzientziatu eta eraldatzeko lana egiten jarraitzen baitute. Era berean, gure mugetatik kanpo eta hemen isilik jasaten duten pertsona guztiek aitortu eta ahaldundu nahi ditu. Eta hori egin nahi du. Bereziki 2021ean, hain ohikoa ez den egoera bizi behar baitugu. Horregatik, Gatikako udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Bat, LGTBI pertsonen egoerei beharrezko diren laguntzak eman. Hala nola, pandemiaren krisiaren aurre egiteko eta beraien beharrei erantzuteko. 2. LGTBI pertsonen aurkako indarkeriaren aurrean, erakundeen koordinazio arreta erantzun egokia ematea. 3. LGTBI pertsonen eskubideak bermatzera bideratutako neurriak aktibatzea. 4. LGTBI biztanleriaren aurkako gorroto diskurtsoei aurre egiteko ekintzak bultzatzea. 5. Haurrak eta nerabe transexualak babestu, bereziki trans errealitatea barne hartzen duten hezkidetza prozesuak gizarte eta hezkuntza eragileekin. 6. Sentsibilizazio kanpainak egitea. 7. Indarkeriaren biktima diren eta egoera oso zaurgarrian dauden LGTBI pertsonei arreta emotea erakunde ezberdinen artean koordinatuta. Herritarrak animatzen ditugu sentsibilizazio eta aldarrikapen ekitaldiekin bat egin dezaten. Foro publikoetan, hedabideek eta sare sozialek agerian utz dezaten aniztasunaren aldeko borroka eguna dela. Denontzat askea eta bidezkoa den Euskal Herri baten alde. Hau izango zen testua. Idazkari bozkatuko dugu, ez da? Bai, aurrea. Bildu bai, GTI, eta EAJ ere bai. GTI-rena, Mikel bai esan dozu, ez? Zaizuntzun. Bai. Online bai, ez da ikasko. Vale, Ederto, venga. Bale, urrengo puntura eta azken puntura pasatuko gara, erregoak eta galderak. Ez dakitako zuen zeu zer gehiago gehitzeko. Bai, badeko erregu bat, ez dakit erregu izan behar duen, edo mozio formatu behar duen, nik botako botona proposamena eta ia ze forma hartu behar duen honek. Udaletxeko fatxan dauen presoak herriratzeko banderola
ja ez da koloreak epeia zeizkio irotzen, kolore bakarra da grisa, zikin baino zikinago dago. Ia hori beharri bat jartzeko bideak zein diren, hau da, mozioa onartu zen bere momentuan, bandero landatza besterik ez da, edo erregu bat sartu behar da, mozio bat sartu behar da, ia honetan argi pizka bat edo ematen dugu zuen. Bale, Alberto, bai ez dago arazoek eskaera bat egin alda, edo, bueno, zuzenean hartzen dugu eskaera eta egia daia urteak darazala hor, baina, bueno, begiratuko dugu eta hitz egiten dugu, bai. Beste gauzaren bat? Gure partetik, listo. Bale, honegaz bukatzen dugu orduan gaurko plenoa. Hurrengo plenoa, bueno, hitz egiten joango gara, ze orain apur bat gauze Madriletik jaso behar dugun erantzunaren zain, eta hurrengo 10 egunetan edo ziurazki egingo dugu deialdia pleno extraordinario bat egiteko, bale? Orduan berbaitzen joango garez, bai?